Ba, datuen bidez, arkitektura neuronal hauek behar dutena da, ba, korpus handiak, orduan euskararako egingo duguna da aliketa korpus handiena eratu. Orain, bueno, guk behintzat libre dugun korpusik handiena, ba, 500 milioi hitzekoa da, eta gure apustua da hori bikoiztea edo hirukoiztea. Eta horrekin ja, ba, arkitektura hauek entrenatu eta bueno, ja, ba, zenolako emaitzak ematen dituzten alor batzuetan, adiez, ba zuzentzaile gramatikal neuronal baten, bueno, lehen esperimentuak behintzate egin nahi ditugu, ez. Ordan hori izango da korpusak lortzea eta, bueno, hasierako lanik garrantzitsuena, Okzitaniera eta Aragoiaren kasuan ez da erreza, testu gutxi dauzkatelako, baina badukate beste abantaila bat, eta da katalanarekin edo gaztelaniarekin o frantsesarekin dituzten antzekotasunak, bai? Orduan itzulpen automatikoa erabilita, frantsesko korpus handi bat hartu, itzuli Okzitaniara, eta bueno, erabili nahi ditu holako korpus erraldoiak, ba, holako arkitekturak ere entrenatzeko, bai? Orduan, bueno, holako estrategiak jarraituko ditugu.